Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaur urriaren 15 da, asteartea, eta gurean izango ditugu Ilundain Fundaziotik itsaso, aterpeak proiektuak zertan datza aurkezteko, eta bestalde Navarraldeko Angel Rekalde, Nafarroako ondarearen guneak jardunaldiai buruz hitz egiteko. Dena den, lehenago goazen eguneroko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideekin goaz orain. Gaurko egunez, Kristo aurretik 70. urtean, Virgilio erromatar poeta, bukolikoak eta georgikak olerki bildumak eta Eneida erromatarren epika idatzi zituena jaio egin zen. Gainera, 1854ean Nietzsche filosofo eta filologo alemana 19. mendeko pentsalari modernoetako bat jaio zen. Egun berean ere, 1920 urtean, Mario Puzo italiar jatorriko idazle eta gidoigile estatubatuarra The Godfather maisulanaren autorea jaio egin zen. Joan gaitezen orain aste hontako agenda errepasatzera. Gaur, Sanduzelaiko Zibiboxean, emakume heroiak zinema zikloaren barruan La Libreria pelikula ikusi ahalko da, arratsaldeko 6etan eta sarrera librearekin. Bestalde, ostiralean, Iturramako Zibiboxean analisi eta hausnarketarako foroa egongo da. Bertan, gizon eta emakumeen inguruko diskurtso zientifikoaren analisi kritikoa egingo da, arratsaldeko 7etan eta sarrera librearekin. Bukatzeko, igandean, Nafarroa oinez ospatuko da Tuteran, goizeko 10:00 aurrera, eta noski mundu guztia gerturatu daiteke. Orainaren herri eutxuskarari, erroenari, auzolan elokarri, txikien autari bozgora juan bi, ez etxi. Euskararen dizira, ekarri diu argia, herriaren indarraren, hauts geldi ezina.
Gaurko komunikabide desberdinen azalak aztertzera goaz orain. Diario de Navarraren azalarekin lehenik eta behin. Prozesaren kimera azpilanean aritzeagatik 9 eta 13 urteko arteko zigorrak tituluarekin ireki du egunkariak bere azala. Argazki nagusian, Bartzelonako aireportua manifestariez beteta ageri da. Beheko albisteekin jarraituz, Antxoainen langile bat hil dela azpimarratu du ere, industria nabe bateko teilatutik erori ondoren. Azkenik, desfilera apuntatzeko ilarak egon direla aipatzen du. Diario de Notiziaseko portadarekin jarraituko dugu. Egunkariak bere portada osoa prozeseko sententzia eta honen ondoriei eskaini dio. Katalunian konbultsioa egon dela zehaztu du egunkariak, lider subiranisten kondenaren ondoren. Bartzelonako aireportuan egondako protesta masiboaren irudiarekin batera ireki du Notiziasek bere azala. 9 eta 13 urte arteko kartzela zigorrak ezarri dizkie 9 akusatuei. Gainera, Gorenak ezarri du politikoek negoziaketak zutela helburu eta ez independentzia. Azkenik, Gorenak ere erkidego batek autodeterminazio eskubidea eskatzea baztertu duela azaldu du egunkariak. Gara egunkariaren azalarekin orain. Independentismo katalanaren kontrako 100 urteko zigorrak Espainiako alderdi autoritarismoena agerrarazi duela salatu du Garak bere titular nagusian. Prateko aireportuko protestaren irudiarekin batera ageri da titular nagusia. Behekaldean, Espainia krudel eta ezin arnastuko proiektua dela azaldu du egunkariak bere editorialeko titularrean. Bestalde, violentziarik gabe sedizioa posible zela komentarioaren aurrerapena ageri da ere. Sententziaren ondorioi buruzko analisia ere dakar komunikabideak. Baita, atzoko eguneko kronika ere, Katalunian egondako protesten ingurukoa. Azkenik, Llarena epaileak Puigdemonten kontrako euroagindu berri bat ezarri duela azalarazi du egunkariak. Berria egunkariaren portadarekin jarraituz. Samina eta Sumina kaleetan elkartu direla azalarazi du egunkariak bere titular nagusian, atzoko eguneko protesten irudiarekin batera, Oriol Junkerasen irudia dakarren emakume baten irudiarekin. Behekaldean berriz, Mohamed Hassan Ipar Siriako Federazioako atzerri saileko kidearen hitzak ekarri dituzte azal nagusira. Bestalde, EAko hauteskunde batzordeak Mayorga Ramirezen hautagaitza atzera bota duela nabarmendu du berriak. Azkenik, Miren Agur Meabe idazlearen hitzak ageri dira ere azal nagusian. Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu. Iruñean, azaroaren 10erako hauteskunde mahaietako kideak zozketatu direla ohartarazi du komunikabideak. Bestalde, Antxoainen 7 metroko altueratik erorita langile bat hil dela azpimarratu du ere. Azkenik, atzoko egunean Kataluniako epaia salatzeko udaletxe plazan bildutako jendetzaren berri eman du. Berriobeitiko albisteekin hasiko gara orain. Nafarroa oinezera joateko autobusa antolatu dute. Aurten festa tuteran ospatuko da, urriaren 20ean, eta urtero bezala Berriobeitiko udalak festara joateko autobusa antolatu du. Autobusa goizeko 9etan aterako da, eta 9:04 Artika Berrin eginen du geldialdia, hortik tuterara abiatzeko. Itzultzeko autobusa 7etan abiatuko da. Txartelak urriaren 18 arte udaletxean erosi ahal izanen dira. Honen prezioa 4 eurokoa izango da erroldatuentzat eta 7 eurokoa besteentzat. Bestalde, gaztegunera apuntatzeko deia zabaldu dute. Berriobeitiko gazteria zerbitzutik antolatutako gunea da, gazteen arteko elkarbizitza sustatzeko. Gazteei interesatzen zaizkien tailerrak eta dinamika ezberdinak egingo dira, eta egoteko leku bat izango dute. Berriogoitiko gazteguneak ostiraletan irekiko ditu ateak kontzejuetxean 5:00 8:30, eta Artikakoak larunbatetan 5:00 8:30. Ostegunean, jolastu euskaraz familian tailerra egongo da Berriogoitiko kontzejuetxean arratsaldeko 5:30. Bihar arte eman daiteke izena doan telefono bidez, eta 2 eta 6 urte arteko haurrak dituzten familiei dago zuzendua euskarazko jolasak ikasi eta haietan aritzeko tailerra baita, familia artean gozatzekoa. Ostiralean, euskarazko ipuin kontalaria izanen da Artikako liburutegian arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrentzat. Sarrera librea den arren gonbidapena eskatu behar da aurreko egunean liburutegian. Hurrengo astean, Bakea eta Elkartasuna Fundazioaren eskutik,
Sumangali ehungintzak esplotatzen dituen Indiako neska gazteen drama erakusketa egonen da ikusgai Maria de Maeztu Kultur Etxeko erakusketa aretoan. Berriozarrera pasako gara orain. Pribatuztasuna sarean ikastaroa antolatu da euskaraz ostiral honetarako. Arratsaldeko 6etan hasiko da kulturgunean eta sarrera librea izango da internet bidez izen emanda. Sare sozialek uzten duten arrastoa, horrek izan ditzakeen ondorioak eta bar, mota honetako galderei, erantzutera eta batez ere sare sozialak egoki erabiltzeko hainbat aholku ateratzera bideratutako saioa da. Bestalde, Berriozarko jazz jaialdia ospatuko da urriaren 18tik 21era, masterclass, entsegu eta kontzertuekin. Saioak eta emanaldiak musika eskolan eta entzunaretoan izango dira. Horretaz gain, mintzakide eta parkelaguna egitasmoetan izen emateko epea zabalik dagoela gogorarazi dute. Burlatako albisteekin goaz orain. Ikastaro kulturaletan plaza libreak gelditzen direla jakinarazi dute, eta interesatuek kultur etxera deitu dezaten eskartu dute. Bestalde, ostiralean, Amelingo flauta jotzailea Grim anaien ipuinaren familientzako opera bertsioa eskainiko du Nafarroako Ganbera Orkestrak kulturetxean. Aldez aurretiko sarrerek 5 euroko prezioa izan dute, eta bertan erosita 6 eurokoa. Bukatzeko, larunbatean Burlata eta Baeza herrien senidetzearen 13. ekitaldi kulturala ospatuko da kulturetxean. Orkoienera pasako gara. Iruñea eta Orkoien lotuko dituen oinezkoentzako pasarela 2020ko azaroaren bukaerarako amaituta egongo dela estimatzen da. PA30 errepidea gurutzatzen duen pasabidea oinezko eta biziklitentzako egingo da. Bestalde, ostiralean aurrentzako antzerki emanaldia izanen da gizarte etxean. Ana Montaña y un cuento de magia ikuskizunaz gozatzeko 2 euroko sarrera ordaindu beharko da. Iruñako albisteekin bukatuko dugu. 100 lagun bildu ziren atzo udaletxe plazan Kataluniako epaia salatzeko. Gure eskudagok deitu zuen protestara erreferenduma ez da delitua lelopean. Atzo ere, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Twitter kontua hakeatua izan zen Enrique Maiaren aurkako mezuak zabaltzeko. Bestalde, azaroaren 10erako hauteskunde mahaietako kideak zozketatu dira. Gaur goizean eginda zozketa Iruñeko udaletxean, ezoiko batzarrean. 810 mahaikide eta 1620 ordezko hautatu dituzte estatuko hauteskunde egunean lan egiteko. 23 hautesleku izanen dira Iruñean azaroaren 10ean. Horretaz gain, esleitu dira Hegoalde ikastolako frontoiaren estalkia eta sarrerako markesina paratzeko lanak. Udalaren inbertsioa 320.000 euro baino gehiagokoa izan delarik. Bestalde, gaur hasiko dira Iturrama eta Juslarrotxako Zibiboxean elikadura eta ohitura osasungarrien inguruan hausnartzeko antolatu dituzten jardunaldiak. Bukatzeko, ostegunean familiendako ibilaldi sentsoriala eginen da euskaraz Arga inguruan. Ibilaldi sentsoriala gure ingurunea dastatzen antolatu du San Pedro ingurumen heziketarako zentroak urriaren 17irako. Doakoa da eta 5:00 7:00 eginen da. Familia artean egiteko jarduera izanen da, non jolasaren bidez ingurua, landareak eta zenbait animalia ikusi, entzun, ukitu, usaindu eta dastatuko baitituzten. Oiana López izanen da gidaria, teknikari hau hezkuntza berezian eta psikopedagogian lizentziaduna da. Eta prestakuntza du gorputz arte terapian. Adin guztietarako sormen lantegiak ematen ditu eta osasun kolektiboa sustatzen du gorputz adierazpenaren eta artearen bidez. Iruñeko ingurumen hezkuntzako museoan hasi eta bukatuko da ibilaldia. Eta 4 eta 10 urte bitarteko aurrentzako tailerra da, helduek lagunduta egitekoa. Izen ematea telefono bidez egin beharko da.
Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Bueno, heldu gara magaztinaren 2. atalera. Orain, elkarrizketetara pasako gara. Lehenik eta behin, Ilundain Fundaziotik etorri den Itsasorekin, eta gero Angel Rekalde Navarreldeko kidearekin. Arratsaldeon guztioi, gure gaurko gonbidatua Itsaso Bidegain da, ingurugiro teknikaria da eta Ilundain Fundazioak bultzatutako Aterpeak proiektuari buruz hitz egitera etorri da. Arratsaldeon Itsaso. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Igual pixkat urduritasunarekin, ezta? Nahiko. Bueno, azkenean pentsatu, beti egin behar duzula, zuk dakizun proiektu bati buruz, izan ere zu bertan zaude lan, ezta? Bai, baina lata ere ez da berdina, Normala da. Bueno, zaituko gara mantxo egin nahi duzu egiten, lasai egoteko. Bai, hobeto. Lehenik eta behin, konta iguzu pixka bat proiektu honi buruz, zertan datzan, zer dela eta garatu den? Bueno, proiektu hau, Aterpeak proiektua, Ilundain Fundazioaren barruan dago, innovaziokoek asmatu zuten, pentsatu zuten, eta bere eginkizun nagusiena da zaurgarritasun egoeran dauden gaztei laguntzea, bai gizarteratzeko eta baita laneratzeko. Azkenean Ilundain Fundazioa ere horretan lan egiten du eta ari hori jarraituz ate berri bat zabaldu nahi dugu. Egia da bai, finantziatzailea Nafar Gobernua dela eta baita Innova Sozial taldea, La Caixa Obra Sozial eta Fundación Caja Navarrak osatzen duena. Proiektua guztiz berria da edo ja denboratxo bat daramatzazute honekin lantalan? Begira, nik dakidala, 2005 urtean hasi ziren jada abikutsaren batzuk jartzen, zintzilikatzen ekintza ezberdinetan. Baina ja berez proiektu bezala 2018an aurkeztu zuten diru laguntzak jasotzeko, lehenengo 2008an jaso ziren diru laguntzak Nafarroko gobernutik, eta 2019an, aurten, Innova Sozialetik. Eta zein izango zenuke dela proiektu honen helburu nagusia edo helburu nagusiak? Bai, helburu nagusiak, 2 bat daudela esan dezakegu. Alde batetik esan duguna, ez? Zaurgarritasun egoeran dauden gazteriari gizarteratzeko eta lana aurkitzeko erramintak ematea, eta beste punto bat esango litzateke ingurugiroa hobetzea. Ingurugiroa hobetzea nola, kasu honetan, abikutsak jarriz animalia ezberdinetzako. Ez dira bakarrik gaztientzako, baizik eta egiten ditu gure ugaztun gutxi batzuentzako ere. Eta
Eta gero ere nahi da finantzia autonomoa edo finantziazio autonomia edukitzea, behin diru laguntzak amaituta, gure kabuz inolako laguntzari gabe aurrera jarraitzea. Momentuz, nolako harrera izan du proiektu honek Iruña herrian edo Nafarroan? Bueno, oraingoz pozik gaude. Udaletxe ezberdinekin, 4-5 bat udaletxeekin, konbenioak egin ditugu, hitzarmenak sinatu ditugu, gero beste gutxi batzuekin egin ditugu ekintza konkretuak, eskolekin oso gustora gaude, baita bolondrez talde gutxi batzuk ere mugitzen ditugu, eta gero ere aurten hasi gara nekazale enpresekin. Izurreteak kontrolatzeko era ekologikoago bat, abikutsak jartzea, adibidez, sagardietan edo horrelako tokietan, hegazti horiek intsektu elikatzen dira, eta intsektu horiek dira sagar, mahatsetan, euren harrak usten dituztenak, edo pixkat izurrite horiek kontrolatzeko era naturalago batean, produktu kimiko gutxiagoekin. Eta gutxi gora bera, zenbat langile egiten zarete lanean proiektu honetan? Guztira 6 gaude. 3 daude zurgindegian, Jon, maisua, eta 2 langile. 2 langile hauek daude 6 hilabeterako, hori lehen esan duguna ez, arazoak dituzten pertsonak bai gizarteratzeko edo lana bilatzeko laguntza txiki bat ematea, esperientzia eduki dezatela bai kutsak egiten edo hiri altzariak, jolas parkeak, egurrarekin egin daitezken gauzekin pixkat esperientzia eduki dezatela. Eta gero beste aldetik gaude 2 ingurugiro teknikari, Xabi eta Biok, eta koordinatzailea Sara. Eta, 6 hilabetero daude langileak, eta orain 2 ditugu, eta nahi da martxotik aurrera 3 langile egotea. Guztira 18 pertsona pasatuko dira proiektutik. Osongi. Eta gutxi gora bera, zenbat gazteri ematen zaila aukera proiektu honetan parte hartzera? Komentatu duzun arazoa dituzten gazte hauek. Diru laguntzak dauden bitartean, idatzi zen 18 gazte pasako zirela. Eta zenbaki bera emakumeak eta baita gizonezkoak ere, ez batetik gehiago baizik eta ahalegintzen gara kopuru bera izatea. Orduan, orain arte pasatu dira 5, falta dira beste 13, 2021 arte, beste 13 pertsona pasako dira, 6 hilabetez, zurgindegiko makinak nola erabiltzen diren ikasten, kutsak egiten, margotzen, muntailan, danetik pixkat. Eta zer moduz antolatu dira orain arte? Nik uste dut nahiko ondo antolatzen ari garela. Hasieran izan zela pixkat zaila, hasiera guztiak zailak direlako, baina poliki-poliki bagoaz gure bidea egiten. Osongi. Ja gutxinaka ere proiektua aurrera ematen ari zarete, baita ere kanpainaren batekin, crowdfundinga, ezta, laguntza eskatzen ari zarete internet eta sare sozialen bidez, baita ere, ezta? Bai, proiektuare aurkeztu zenean, gauzetariko bat zen, pixkat merkatua begiratzeko ea zelako harrera izan dezaken guk saldu nahi duguna, crowdfundinga egitea. Orduan orain dela aste bete edo gutxi gora bera
jarri genuen martxan eta 2 hilabetez egongo da zabalik. Nahi duguna lortzea zera da, dirua gazte hauek kontratatu ahal izateko. Naiz eta dirua ez lortu, 25.000 euro lortu nahi dira, baina ez baldin badira lortzen ere, berdin proiektua aurrera jarraituko du. Proiektuaz aparte baita ere, prestatu ditzen dituzute jostailu batzuk, ez da? Kutxa batean sartuak, jendeak erosi ahal izateko eta pixkat ere kontzientzia betzeko, ez da? Azaldu guzu pixka bat ere nolakoa diren. Crowdfunding horretan 3 aukera daude. Bat da kutxa zero deitzen dela 5 euro gutxienez ematea, ez? Eta gehiago nahi bada, gehiago. Eta gero beste 2 aukera daude. Kit basikoa edo kit osoa. Kit basiko hori eta baita arrunta dira jolasak. Bueno, esperientzian oinarritutako jolasa da. 6-8 urte bitarteko aurrentzako prestatua dago, edo behintzat urte horiekin kuriositatea badute inguruan zer dagoen jakiteko, zer gertatzen den, bakigu beti egiten dizkigutela zenbait galdera. Eta hori zergatik eta nola, hori guzti horri erantzuteko, hauek izan daitezke jolas interesgarriak. Orduan, esaten izun bezala, zati bat kita arrunta da, bialtzen dugu kutxa muntatu gabe, eta 5 margoekin, eta gero erosten duenak margotu dezake nahi duen bezala, eta zintzilikatu hegaztiren batek edo animaliren batek, zeren intsektu batzuk ere sartzen dira, erabili ditzaketen. Gero, kit osoan ere ematen da kutxa muntatzeko torloju eta guztiekin, noski, margoak, eta gero beste gauza batzuk ere gehitu ditugu. Beti bialtzen dugu kutxarekin, eta kutxa honetan 2 entrega egingo dira ezberdin, hemen daukagu kutxa muntatu gabe, torlojuak, margoak lehen esan dugun bezala, eta gero 2 txandatan emango dira ipuinak, hor ikusten ditugun 2 txoritxoak, zeran da, kutxa nola egiteko instrukzioak, eta kutxa hau guk gauzak gehiago berrerabili behar ditugu, zeren badakizu Jon zakar asko sortzen ditugula eta askotan zerbait kutxa barruan ematen digute eta hartzen dugu barrukoa eta kutxari ez diogu garrantzirik ematen. Pixkat horri buelta emateko hor ditugun txoritxoekin hemen berrerabili nahi da atzekaldea, hauxe aurrek margotzeko aukera dute eta jolasteko ere bai, ez? Adibidez, bai. Gero imaginazioa hor bakoitzak berea du eta denbora pasatzeko edo ikasteko beste modu bat. Eta lehen esaten izun bezala, 2 ipuintxo prestatu ditugu, Xabi, nire lankidea eta biok, beste ipuinak egiten dituzten batzuekin eta marrazkilari batzuekin, eta orduan eurak egin dute euren nola egiten den ipuina, eta guk pasatu dizkiogu zenbait gauza. Kasu honetan, plumita eta pikito dira 2 amilots, edo amiltxori, eta orduan pixkat euren ezaugarriak edo zergatik egiten dituzten zenbait gauza, zergatik etorri diren hirira, basoa
basoan bizitzeko aukerarik ez dutelako, nola adibidez ateratzen dituzten kumeak dituztenean, nola ateratzen dituzten euren gorozkiak kalera usainek ez egoteko. Horrelako gauza kuriosoak kontatzen ditugu ere ipuinetan eurei buruz, amiltxorei buruz ikasteko. Edo gehiago ezagutzeko, zeren eskolekin eta irakaslek ez dutenean lantzen txorien gaia, nabaritzen da zelako urruntasuna dagoen natura eta haurren artean. Lantzen denean eta edo herrietan bizi direnean natura pixka gertuago dago eta zerbait gehiago badakite, baina konturatzen ari gara geroz eta tarte luzeagoa edo zabalagoa dagoela natura eta gizartearen artean. Orduan hori murriztu nahian eta gerturatu nahian horrelako gauzekin hasi gara. Ikusten dugu ez hainbeste gauza dira, oso interesgarriak guztiak, baina netaz aparte ere, proiektuaren barrean prestatu izan dituzute hainbat hitzaldi eta tailer, ezta? Bai, normalean, orain arte gehien bat edo hitzarmenak egin ditugu edo sinatu ditugu Iruñako udaletxearekin, Aranguren ibarrarekin, Egues ibarrekin eta Noainekin. Orduan eurekin hitzarmenak daudenez, errazagoa izaten da toki horietan ekintza konkretuak egitea. Adibidez, jantokiak, aurrek eginten zituzten jantokiak kutxa bezala, egurrezko jantokiak montatu eta jarri. Edo erastuntze jardunaldia Solinan ere egiten duguan, hegazti asko mugitzen direlako, zer gehiago, aztarnen tailerra ere, pixkate ibilbide bat egin eta ea ze gauza aurkitzen ditugun, azaldu ikusten dena, bai landaredia eta baita animaliak ere, pixkate naturarekin zerikusia duena. Osongi. Eta pixkate itxaso elkarrizketari amaiera emateagatik, etorkizunari begira, proiektu honek evoluzio bat edukiko du, hilabete urteetan zehar, edo momentuz ikusiko duzuten nola doan proiektua erantzunak aztertu eta gero erabakiak hartu. Bai, helburua hasieran esan dizuen bezala da diru laguntzarik gabe bizi izatea. Orain, hori ikusiko da urte hauetan. Gero horrekin bakarrik, hau da, zurgindegitik eta ingurugiro lanetatik atera ditzakegun diruarekin aurrera jarraitu ahal baldin badugu, perfecto. Eta espero dugu horrela izatea, guk lan egingo dugu horretarako. Osongi, espero dugu proiektuak aurrera jarraitzea, jendetzak ere proiektu honi buruz konturatzea, eta espero dugu erantzunak alik eta hoberenak izatea datorren hilabete eta urteetan. Bai, baton batek hori informazioa nahi baldin badu hemen jarri dugu badazpada gure webgunea aterpeak.eko eta hor ikusi ditzake bai abikutsa ezberdinak egiten ditugunak, gure jolasa, crowdfundingean parte hartu eta beste zenbait gauzatxo jartzen ditugunak, hor begiratu. Itxaso, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu dena ondo joatea eta proiektuak aurrera jarraitzea. Zuri Jon, zuei eskerrik asko. Gaur Angel Rekalde dugu gurekin Navarraldekoa. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu? Ondo. Momentu honetan oso sartuta dinamika hortan jardunaldi honetan. Izenburua da Nafarroako ondarearen guneak. Bai,
ondarea da, gaia hemen ondarea da. Baina egin dugu gogoeta txiki bat, darmagu 5 urte gai hau jorratzen, ikuspuntu desberdinetatik ez jorratu genuen ondare industriala, paisaia ondare gisa, baita ere globalizazioa, azken finean globalizazioa etorri da olatu bat bezala eta dena arrasatzen edo garbitzen ari da, ez? Eta olako gai desberdinak eta honetan gogoeta txiki bat egin dugu ze garrantzia daukan ondarea baloratzeko nun kokatzen dugun. Nola errespetoz eta bere toki egokian jartzen dugun hori, ez? Hor gogoeta izan da memoria guneak, jorratu dugula urte hauetan, eta memoria guneak daukate punto bat, ez? Pierre Norak teorizatzen zuena, ez? Memoria guneak kontatzen duten, memoria guneak dira historiaren eszenatokiak. Eta orduan eszenatoki horiek kontatzen dute bertan gertatu dena. Eta nolabait errelatoa transmititzen dute. Pentsatu dugu hori ondarearen alorrean, azken finean memoria ondarea da, ondaren alorrean gauza bera egin daitekela. Ondarea daukazu adibidez, bardeak, zu bazoaz, ikusten duzu, eta bardeek kontatzen dute bere historia. Hor, izandako lanbideak, hartzantza, eta baita ere, bestelako gauzak eta hori. Eta hori, aber nola pentsatu dugu guazen, ikuspuntu hortatik, ondare atal desberdinak kontatzea. Eta hori izan da. Eta orduan, jorratuko dugu ondare materiala, ondare inmateriala, amaiur, euskara, toponimia, olako gaiak, baina beti espazioarekin, kokapenarekin lotuta. Eta horretarako egin dituzue hitzaldiak Tuteran eta Iruñean? Gauza gehiago. Egia esan, bi atal daude. Bat, alde akademikoa, gitarra akademikoa, hori egiten da Iruñean, bi egun dira, ostirala eta larunbata, ostirala etorriko da Ibarretxe lehendakari ohia, eta gero larunbata izango da olako jardunaldi, hitzaldiekin eta hori, ponentziekin eta hori, baina gero badago egitarau kulturala, eta zentzu hortan, hortan ja Iruñatik atera gea, segurazki ez antolatuta dago, muga aldera, Pirinetara, bunkerren ibilbidea egitea, olako eskursioa, bisita gidatuak baita ere, Tuteran esan duzun moduan, han mainguru bat, hango memoria guneak, adibidez bardeak eta hori, ikusteko eta hori, hemen artetako museoa ere bisita gidatua, dantza pelikula eman dugu baita ere, oso interesante, dantza pelikula jorratzen duena da folklorearen transmisioa, ez? Atal desberdinak, eszenario desberdinetan baita ere. Eta Nafarroako memoria gune hauek ez ditugu ezagutzen, esango zenuke? Ezagutzen dugu, ez behar genuen bezain beste, ezagutzen dugu, baina askotan ez dugu ondo kokatzen, hori da gure asmoa. Jakinduri hortan, sakontzea, kokatzea, gogoeta egitea. Ezagutzen dugu, adibidez euskara hor dago. Batzuk gehiago estimatzen dute, beste batzuk gutxiago, badakigu azken legean nola jondiren, baina hori, egin behar duguna, pixkat hori indartu. Eta horretarako, lehen komentatu duen moduan, hor badago gogoeta txiki bat, ez? Inglesek bere momentuan imperio izan zuten, eta imperio hortan sakeo bat egin zuten, ez? Bai Grezian, eta bai han botata zeuden harriak, Egipton, Indian eta hori, hartu eta bere herrira eraman. Eta orduan, beraiek kultuak ziren, eta zen ze balore daukaten hauek. Eta jarri zuten museoa. Eta orduan, egipziarrek eta grekoarrek eta hori, arajun eta ikusi hori, olako harriak gurea dira. Gure historia da. Orduan jabetu ziren, orduan kontuatu ziren, ze balore zeukaten. Toki egoki baten jarri zirelako. Ondo baloratuak izan zirelako. Azken finean hori da gu planteatzen duguna. Jakin behar dugu amaiur baloratzen, eta horretarako arajun behar da, han jarri behar da duintasunez, eta informazioa, eta hori, azken finean amaiurrek kontatzen du bere historia. Amaiur bezala, beste toki batzu baita ere. Hori da gure asmoa edo, behintzat gure gogoeta. Eta jendeak interesa du toki hauek? Bai. Interesa hori da izan dugun sensazioa, hau planteatu dugunean jende asko hurbildu zaigula, batez ere lehendabiziko momentua ponenteekin. Zuzoaz ponente eta, beraia daukate gai hori jorratu dutelako, adibidez, Zaiz Pezonaga, Herriberako euskara.
Eta halako baten egiten diozu proposamena, eta zer dut, jo, ze interesante. Osea, nik dakidana ikuspuntotatik nola planteatu. Jo, ze interesante. Eta, bueno, ikusten duzu, dakitenek berehala, jabetu, grekoek bezala eta egipta ikusi dutenean, hau gurea da. Eta da, formula bat. Orain ikusi behar dugu, publikoak ere, onartzen duen, ulertzen duen, eta hurbiltzen den. Hoi da, gure erronka. Eta momentuz, antolatu dituzuen, jardunaldi hauen barruan antolatu dituzuen ekintzetan, nolako harrera ari diren? Bai, adibidez egin genuen mainguru bat Tuteran, hango aretoa bete zan, 40 persona eta gu antolatzaileak eta hori, eta gai desberdinak, bardeak eta euskararen toponimia han, eta jendea ondo jaso, eta gero polemika, debate, oso ondo egon zen. Gero dantza pelikula baita ere aukera izan genuen egiletako batekin egoteko, Urbeltzekin, Urbeltz folklorista da, eta aukera izan zen bera etortzea, gainera dantza maisu batzukin, eta karo, ikusi genuen pelikula, eta gero solasaldia. Pelikula ikustea, zirrara sortzen duen, oso fuerte, oso ikusgarria delako, baina gero, berarekin solastea badauka balorea, ze ulertzen duzu gauza asko. Igual bestela ikusi eta ze polita, erabate ulertu. Eta jende asko, 100 persona, eta oso bizia, oso interesantea. Bueno, bagoaz, atal desberdinak dira, baina horratzean, esaten dizut, dagona da gogoeta bat. Nola hurbiltzen gea olako ondare gunetara. Eta uste duzu geroz eta gehiago gerturatuko garela, eta baloratuko dugula? Ez, nik pentsatzen dut alderantziz. Oraingo joera dela kontrakoa. Globalizazioarekin badaude joera batzuk, eta bata ondare guztia haizea bezala eramatea, adibidez, turismoak eta hori, sortzen duten, olako flujoak sortzen dute tendentzia batzuk. Eta izaten dira normalean, turismoa etortzen da, ikusten du zure ondarea, eta argazki bat ateratzen dio, eta badoa. Ez da sartzen, ez du ulertzen, ez dauka denborarik hor sartzeko, eta gauza bat da ezagutzea bisitaz gauza bat, Donostiko Lakontxa, ze polita, eta banoa, ez daukazu ez erresponsabilidadea, ez konplizidadea, ez ezer. Hor galtzen da. Orduan, guk ikusten dugu oso beharrezkoa dela, kontrako lana, hortan, sakontzeko, indartzeko, eta gure ondarea balorea jartzeko. Joera kontrakoa delako. Eta zuek Navarraldetik lan hori egiten zabiltzate ez? Eta badaude beste erakundeak ere? Bai, hemen Arantzadi, Eusko Ikaskuntza, egia esan, hau Navarralde bezala etorria, baina antolakuntza hortan gaude Eusko Ikaskuntza eta Navarralde. Talde gehiago badaude. Asuntoa da, nola aprobetxatzen ditugun gure sinergia, gure indarrak, planteamendu egokia bilatzen hori da. Baina bai, hemen herri bezala, euskaltzaindia egongo da baita ere euskara defendatzen, suposatzen Baina bai, ikastolak hor daude, bakoitza bere alorrean egiten du alde duen guztia. Gu saiatu gea, planteamendu honetan sartzen, sakontzen eta pentsatzen, nola aprobetxatzen dugun hori dauden indarrak eta sinergiak hori da. Eta esan duzu, hemen ez dugula asko ezagutzen, edo baloratzen gure ondarea? Askotan, gu gera estatu gabeko herri bat, eta zentzu hortan gurea dan, gure identitatearen ikurrak eta olako guneak zokoratuta bigarren mailan daude. Euskara adibidez, hizkuntza badakigu orain dela gutxi, lehen mailan ere ze problemak. Ez da lehendabiziko hizkuntza. Plano guztietan hori gertatzen da. Gernika da Euskal Herria edo gure euskaldunen erreferente bat. Gernikako arbola hor dago, gure foruak hor zeuden, gero bombardaketa, gero Gernikako arbola kanta eta hori, gauza asko. Baina Gernika kuadroa Madrilen dago. Ez da gurea, naiz eta Picasso bere momentuan pintatu zuenean, esan zuen, demokrazia bueltatzen denean edo sortzen denean, Gernikara joan behar da. Ez, Gernikara ez. Demokrazia ez da, debate baten sartzen geha, ez? Baina ulertzen ez, gure ondarea ez dago asalgo, landu behar dugu. Eta orain, jardunaldi hauekin,
Asteburu hontan duzue ekintza nagusiena edo, Bai. Direla hitzaldi horiek? Bai, bueno, aste honetan dauzkagu gauza desberdinak, ez? Adibidez badago bisita gidatua, ostegunean, badago komiki baten aurkezpena, eta komikia da nolabaiteko tradizioaren gogoetak, eta hori kasu honetan komikia da Zugarramurdiko emakumeen nola izan ziren sorginduak eta gero epaituak eta erreak izan ziren, Zugarramurdiko prozesu famatua, eta gero bai asteburuan daukagu jardunaldi bera, ez? Gure asmoa da ponente indartsuak ekartzea, Ibarretxe lehendakari ohia alde batetik, Lizarrako estatutuari buruz hitz egitea, badakizu, 31an Lizarran gauzatu zen eztabaida bat, Errepublika garaian nolabiteko estatuto bat sortzeko lau lurraldekin, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia eta hori, ez zen aurrera atera, baina bai bere prozesua izan zuen, eta bueno, azkenean hori gerra garaian bere gauzatzea izan zuen, baina bueno, hori sortu zen Lizarran, eta orduan Ibarretxek hori kontatu, aztertuko du. Baina gero bestelako gaiak badaude 3 atal jardunaldi hortan, eta 3 atal deitu diogu nolabaiteko eszenatoki desberdinak. Bata izango ziren mugarriak, berezko tokiak, Doneiako bidea, Amaiur, Euskera, ondare garbiak eta beste bat berria guretzat, emakumeak historian izan duten sareak, baita ere, emakumeak askotan hori ez da hartzen mugarri bezala, ez? Baina emakumeak transmisioan, ondarearen transmisioa eta kontzientzian eta kulturan kriston papera jorratu dute beti, ez? Eta modu desberdinetan, kantekin, adibidez, kanten transmisioarekin, edo askotan iturrietara joten ziren garbitzea, eta euren artean zeukaten nolabaiteko sareak. Baina beste alor batzutan baita ere, gerra garaian emakumeak sortu zuten espien sare bat, famatua. Alaba doktorearen sarea gero famatua detenitu zituzten, eta Alaba doktorea hil zuten, hiltzera kondenatu zuten, baina emakumeak egin zuten sare hori. Bueno, holako bai. Eta 3. mugarria izango da Iruña. Iruña da beste atal bat, hemen izan zen Arturo Kampion, eta berarekin sortu zuten monumentoen komisio bat, eta gero Iruñeko harriak eta hori, atal desberdinak, baina 3 mugarri horiek. Emakumeak, Iruña eta gero mugarri horiek. Horiek dira atal desberdinak. Eta norbait interesatuta balego parte hartu dezake edo? Bai. Bueno, lehendabiz, jardunaldi hortan, ostirala eta larunbata, ostirala modu irikian egingo da. Ez dago problemarik arajuteko, tokia izango da, espero ezagun tokia denentzako egongo dela. Hori bai, larunbatean parte hartzeko jardunaldian izen eman behar da. Zer da, jardunaldi itxia, eta antolaketa behar du, bazkaria, eta horretarako Navarralde telefonora deitu eta izena reservatu eta dana. Nahi batzu eman guzut, 9-4-2-1-1-0-7. Oso ongi, primeran horrela, norbaitek apuntatu nahi badu? Hori da, bestela ikusi telefonoa edo webgunean eta hori beti zuzenean posible da egitea. Eta gero, hurrengo astean ja amaituko dira jardunaldi hauek? Bai, badago oraindik hurrengo astean igandean bisita gidatua da eskursio moduko bat, bunkerren ibilaldia egitea, horretarako autobus bat eta hortan ere izen eman behar da. Auritzeko bunkerren ibilbidea. Han, bertako jendea, bertako historialari batzuk sortu dute olako tokiak, badakizu, gerra garaian, Franco gerra irabazi zuenean, pentsatu zuen, igual aliatuek, nola gerra jarraitzen zuen Europan, gerra amaituta, igual erasutuko ziotela, eta horretarako muga itxizun neurri baten egin zuen nolabiteko defentsa muga bat, eta bunker pila, 100-ka, 1000-ka inkluso, eta oraindik hor daude, eta tokiak hor daude, eta horrek ematen dizu aukera garai hartako historia ere pixkat berriro kontatzeko, esaten duguna. Memorioguneak kontatzen dute bere historia, hemen daukazu. Ondare puntu hauek, diskutible batzutan, esaten hori igual hobe aztea,
bueno, jakin behar da ze gertatu da. Eta gero etorkizunera begira jarraituko duzue halako ekintzak antolatzen. Bai, hau 5. urtea da, eta konturatu geha hemen gauza asko daude jorratzeko, eta esaten duguna, gaur egungo sistemarekin gai hauek daude pixkat kolokan. Orduan, horretaz pentsatzea eta indartzea eta sakontzea beharrezkoa da, beharrezkoa. Guk ikusten dugu, adibidez aurreko urtean, zentratu ginen, hirien ondarean. Eta hirien ondarean nun kokatzen da, batez ere nun konzentratzen da, Alde Zaharretan. Hor, auzoko jendea, negozioak, turismoa, dena hor kokatzen da, hori da, lapiko bat, hor irekiten, ez? Zer egin, batzutan, parkin bat egin behar da, dena pikutara, ez? Hor dago, ondarea eta bizitza, noraiteko kontrasana eta sistema, globalizazioa, gai hauekin oraindik badaukagu errekorrioa. Ez dakit bukatzeko zerbait gehiago esan nahi duzun, eta besterik gabe. Gonbidatu, hor dago, interneten dago egitaragua, eta gonbidatu, azken finean, holako gozak denen artean bestela gertatuko zaigu grekoei eta egipziei bezala. Ez dakigula zeintzu garen eta egun baten joango gea New Yorkera edo holako toki batera eta esango dugu, txapela bat, euskaldunena, hori nire herriarena da. Bai, han enteratuko gea. Mila esker, Angel. Zuei, eskerrak, holako aukera emateagatik, azken finean hau jakin behar da, zabaldu behar da, eta eskerrak. Eta baloratu, ikasi baloratzen. Hori da, eskerrak asko. Gaurkoz amaitu dugu saioa. Orain, Lezkairuko jaietako irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker eta ongi izan.